Ikerketaren gaia da, nerabeen artean ematen den errealitate matxista digitala eta honen aurreko prebentzioa eta interbentzioa. Zalantzarik gabe, belaunaldi ezberdinen arteko diferentzia aztertzen dugunean, ba, teknologia hitza agertuko zaigu diferentzia markatu duen elementu garrantzitsu bat bezala. Gaur egungo nerabeak teknologiaren munduan bizi dira, euren harremanak, euren aisialdia, ia dena gertatzen da eremu digitalean, digitalaren barruan, eta eremu horretan baser ari zaie transmititzen. Bueno, ba, gaur aurkezten dugun ikerketa honek, aztertzen du batetik nola matxismoak eremu digitala ere zeharkatzen dauen, mundu digitala ez dagoela matxismoaren eremutik kanpo, eta nerabengan honek duen eragin itzela. Ikerketan ikusten da, generoaren araberako eten digitalak indartzen direla teknologien trebetasunetan eta erabiletan, emakumen gorputzen hipersexualizazioa eta hipererotizazioa ematen dela sarean, gizonezkoen menderatze digitala ematen dela, baina aldi berean ikusten da baita ere, ba, badaudela itxaropenerako aukerak, batez ere ziberfeminismoaren, eskidetzako pedagogiaren eta alfabetizazio digital kritikoaren eskutik.